Behin, bi anaia, bidaia luze batetik etxera zetozela, basoan galdu ziren. Gaua nonbait igaro behar eta han inguruan ikusi zuten leize batean sartu ziren. Gerosiago, tartalo azaldu zen bere ardiekin eta leizean sartu ondoren, sarrera harri handi batez estale zuen. Bi anaiak han zeudela konturatu zenean, begi bakar beldurgarri hura haiengana zuzenduz, honela esan zion zaharrenari. I gaurko. Eta besteari. I biharko. Eta hori esaten zuen bitartean, zaharrena hartu, burruntzi bat aldez alde sartu, eta sutan jarri zuen. Gero, jan egin zuen anaia gaztearen begi zutuen aurrean. Lotaratu baino lehen, eraztun iztun bat hartu eta mutilari sartu zion atzean. Eraztun horri galdetzen zitzaionean, non nago? Beti gauza bera erantzuten zuen, hemen nago, hemen nago. Horrela, non nagoen jakingo diat beti, esanez, mamutzar hark lo hartu zuen. Denboralditxo batean, gaztea jota bezala geratu zen. Zer egin etzekiela. Etxiturik, leizean ahara eta ona ibili zen zirrikituren baten bila. Baina leizeark irteera bakarra zuen, eta ura berak bakarrik ezin mugi zezakeen harri handi batez estalia. Azkenean burutapen bat izan zuen. Burruntzi hartu, sutan berotu eta tartalori sartu zion bere begi bakarrean. Erraldoiak oihu ikaragarri bat eginez burruntzia atera egin zuen. Itxutu egin hauk madarikatu horrek. Esku bakarrez txikituko haut. Orduan tartalo bere honetik aterata, gaztearen bila hasi zen itxuka. Baina hau ez zegoen lo, han zebilen batetik bestera, erraldoiaren atzaparretatik iesean. Ardi eta larruen artean topatu ez zuenean, sarrerako haitza mugitu eta ardi guztiak banan-banan bere hankatartetik pasarazi zituen. Mutila ere han atera zen, ardi larru baten bildua. Bere burua kanpoan ikusi zuenean, korrikari eman zion. Bere harrapakinak ies egin ziola konturatu zenean, tartalo eraztunaz gogoratu zen eta deika hasi. No nago, hemen nago, hemen nago. Erantzun zion eraztunak, eta ahots horretaz gidatuz, tartalo mutilaren ondoren abiatu zen. Erraldoiaren zangokada bakoitza bazen mutil gizajoaren 10 pauso alako, eta honek korrika jarraitu zuen erraldoia geroz eta hurbilago zuela ikusiz. Ahaleginak egin zituen eraztuna atzetik atera nahian, baina alferrik. Ia etxia hartu zuenean, botan zeraman mendiko labaina txiki bat hartu eta atza moztu zuen. Gero, han inguruko putzu batera bota zuen eraztun eta guzti. Tartalok berriro ere hots egin zuen. No nago! Eta eraztunak putzuaren ondotik. Hemen nago, hemen nago! Eta tartalo, herrialde osoa ikaratuta zeukan mamutzar gizaia leura, putzura erori eta bertan ito zen.
Bideoa gustoko izan baduzue, eman like bat, arpidetu eta elkarbanatu. Ondo izan eta agur!